Kaixo, abar. hau zau gehiagora. Josuer Korekak, gaur esan du, estatuko aurrekontuek, egon kortasuna ekarriko diotela Euskadiri, baina autogobernuak ere, babestu behar direla. Epe mugabi arda, zer egingo dute azken aldien Momentuz, hori, bakarrik beraiek dakite, baina gaur ikusi dugu ja, nola lehenengo bosketetan, e, bueno, baiezuka eman diote, dopasua eman diote, alderri popularrak orkestutako aurrekontuei, beraz, nire ustez, hor argi dago bihar ere horrelako baizkoa e, bueno, baiizkoat emango diotela horrekontu osoi. Ni uste dut, e, azken asteotan ikusi dugu nola e, jeltzalek berak bera zituzten, marra gorriak alde batera utzi dituztela horrera eramateko alderdi populararen horrekontuak, eta ez dut e, uste aldaketarik egon denik e, gai honetan. Gaur Eduardo Zaplana atxilotu dute, peperen ministro izandakoa dakoa, Balentziako presidentea. Ustezko ustelkeria kasu berri honek zaildu dezake zerbaitetan jeltzaleen babesa aurrekontekiko? Hombre, ba, e, logikoa izango zen hori zailtzea edo logikoa izango zen e, babestea berriro pentsatzea e, horrelako e, kasuak argira argi direnean, ez? Ikusten dugu nola e, alderri popularra gero eta egunak e, pasa, orain dik eta ustelkeria kasu gehiago dituzte, nola leporaino le daude e, ustelkeria kasuaz, nola e, braien baino, behatzireun baino kargo gehiago dituzte imputatuak, nola aznarren gobernu osoa e, baita ere edo, e, bueno, hausnarketan e, dago, e, azterketan dago, ba, bueno, nik uste dut e, ezin dela horrelako alderdi bat babestu eta ezin dela e, bermatu horrelako alderdi batek, bueno, oraindik ere legaldi osoa e, bukatzea, beraz, nire galde jaltzen badia obeagoa izango zen, e, ez ba bestea horrekuntu hauek, baina nik uste dut beste interes batzuk daudela jokoan e, honetan, ba, kigu eusko eltsalaren eta alderri populararen eredu ekonomikoa ez dela inezberdina, ba, kigu baita ere hor aurreneko babes bat dagoela Euskadiko aurrekontuei Alderdi Popularrak emandakoa eh horrelako babesak ez dira doain ematen hor e, beti badago epeluzeko itun bat e, estrukturala dana e, bereik egonkortasunaren aditzen diotena baina guk usteu hor dela erreztasun oso handi bat dagoelako beraien arteko estabeideak lotzeko, beraien ereduak amarratzeko eta proiektu berberean jartzeko, eta horregatik bai euskadien eta bai estatuan bueno, ba, beti ere babestuko dira bata besteari. Eunda berrogeita mabosgarren artikulua indar gabetzea da edo zen, jeltzalen jarritako neurria edo marra gorria estatuko aurrekontuek babesteko zer iruditzen zaizu, Rajoike Riberak eta Sánchezek erabaki izana, Kataluniako autonomian esku hartzen jarraitzea. Bueno, ba, oso, oso gaizki, e, e eta bin, e, baki ba, ki guia azken hilabetetan ikusi dugun nola, e, joiren e, kudeak eta katalinaren inguran oso, oso txarra izan den, nola e, ikusi dugu prozesu osoa judizalitatuta, nola ikusi ditugu politikariak atxilotuak eta hor jarraitze dute gainera, eta arain ikusi bar dugu gainera nola behin Kataluniak behar duen gobernoa izan da. Naiz eta neri ez gustatu kintorra, ez gustatu presidenta, baina, bueno, haute batzuk egon dira, eta president bat aukeratu egin dute. Eta Kataluniak gobernu bat behar zuen. Nire guztietuko lehitzak beste proiektu bat duen gobernatizatea, baina gutxienez aukeratu egin dute ja, bere goberna. Eta horrek automatikoki Kataluniak beraien autogobernoa bereskuratzea e, bueno, ekarri beharko zuen. Eta ikusten dugu, nola, e, horre Espainian dagoen e, borroka horregatik, ez nosek nola, presioa ematen dion alderdi popularari, nola, zioan, no gainera ikusten dugu, gero eta e, bueno, e, Espainiar nazionalistagoa ikusten dugu nola zentralistagoa den ikusten dugu nola aste honetan bueno, ba, e, oso oso diskurtu arriskutsu bat jartzen dute bai gaine, mai gainean, ez? ezberdintasun ez guztiak aldera uzten saietzen e, bueno, beraien irudi Espainiaren irudi homogeneoa, monolitikoa mai gainean jartzen eta nola alderi popularrak presio horiek ez ditu jasaten, jasaten eta naiz eta e, bueno, beraik egin noan egin azkenan egun da mantentzen dute. Nik ustezia ja, da erabaki ja, bat. Kimtorra gustatzen ez zaizula diozu, batzuk e, bera jotzen dute egoeraren blokeoaren errudu, zer iruditzen zaizu, espetxean edo kanpoan, atzerrian dauden pertsona kontxeliari gisa izendatzea. Bueno, hori Kimtorraren aukera bat da, eta e, lehendakari batek bere gobernua aukeratzeko e, eskubidea du eta horrela egin du. Nire gustatuko litzaiake Katalunian, bueno, ba, e, e parlamentan egotea eta baita ere beraien lanari kon, beraien eta beraien lanari kontrola egitea, ez? E, nik uste dut, adiez, gure anaiak diren e, komunak, bueno, ba, nahiko zutela ikusten nola, zeintzuk diren gobernuaren politikak eta nola e, kontseiari hoiei, bueno, ba, kontrola egiten dien beraien lanaren inguruan, baina baita ere logikoki e, errezagoa izango zen kontsillari hauek kalean egongo baziraten eta e, kontsillari hauek lana, aurrera eraman alba dute kartzelan egon barik. Hori izango zen logikoa dena, beraz, e, bueno, ba, bere aukera da eta horrelak horrela bere gobernua nik nahi hau gau nuke beste hau zabat, baina ia da eskubide duela horrelako aukerak egiteko. Autogobernuari dago kionez, nola edo ala, lege biltzarrean martxan da, estatutua berritzeko lantaldea, bihar Euskal Derti Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk, euren itzaurre proposamena aurkeztuko dute, alegia estatutu berri hori nolakoa izatea nahiko luketen, eta zuek ez diozue babesik emango, nahiz eta antza, eta antza diot, babes hori adostuta zegoen. Beno, eh, bakoitzak egin ditzake bere interpretazioak bileren inguruan, eh, ni bilera horietan egon nintzen, eta ez dagoen akordiorik alderdi bakar batek e, eh, bai ez du akordia gala, Euskal Herria bildu izan da, eh, baita erantzun dugu nola dibidez jose, ibar larun batean han egon da, eh, biletan egon da, eta ez, esan zuen ez dagoela akordio bat eh bai bueno begia da guk orlanegite egin dugula guk e, desakorde batzuk mai gainan jarri ditugula baita ere koinzidentzia batzuk baditugulako mai gainan jarritu eta beste gauza batzuk aztertzeke geratu ziren e, beraz e, hemen e, paper bat e, sinatu arte edo eksplizitoki esan arte ez dago akordiorik eta guke azterketa bat e, egin ondoren eh bueno erantzun bat eman ber genuen honen inguruan eta azkenean boto partikular bat e, e, ematea aukeratu egin dugu. Uste dugu desberdintasunak, desberdintasunen gainetik egon direla, testu global bat da azkenean, itzaurre bat, testu global bat da, nahiz eta guk gaietan zatitu eta hainbat gai buruz hitz egin, aurra kontua testu bat da, ez da dutuan jongo dana, eta hor, bueno, ba, azterketa globala egin ondoren ikusi dugu, geure ez dela onargarria hor agertzen dana. Hortaz, Euskal Herria Bildu gezurretan ari da, Bueno, nik uste dut ez dutela guzti segia esaten, eta e, baina em, dual, beraiek horrelako interpretazio bat e, egiten dute, baina niri galdetzen baiazu, bueno, ba, hor gertatutakoa ez da egia, baina, bueno, e, ez diot, e, ez dut gehiago niri buruz e, naiz nahi zaskenean, bueno, ba, batzuk ezagun guta ekordioa zagoela, beste batzuk ez, gauza da, guk aukera bat egin dugula, eta da testu hori ez babestea, eta gure boto partikularra, e, aurrera, eramatea jakin da ere, oraindik denbora asko, asko urte bete gutxienez geratzen dela estatutu haulantzeko. Zer da aurre horretatik gustatzen zuena? Baina bain bat e, gauza, hemen hasi e, gaiteke adibidez e, bueno, e, aztertzen zenolako ikuspegia duten e, beraiek eta aguk e, Euskadi e, denaren inguruan ez, guk e, Euskadi e, aitortzen dugu, nazio bezala ulertzen dugu, de, bueno, e, bueno, karaktere nazional bat daudela, baina baita erbertzen dugu hemen hainbat, e, sentipen hainbat identitate ezberdinak daudela e, elkar bizitzen, e, bueno, e, bizartea elkar baratzen, eta anistazun hori E, hor agertu egin bar dela ezin dugu ulertu Euskadi e, nazio batez edo identitate batez osatutako e, herrialde bat bezala o, hemen sentimendu anitzak dira eta bueno horretara orre, aurrera egin bar dugu eta ulertu geure herrialdea anitza dela baina gidero baita ere e, horrelako hitza horre bat eikitzen dugunean ez da dausa ez da kolage bat egitea eta baten aldetik gauza batzuk hartzea eta beste baten aldetik beste gauza batzuk hartzea, baizik eta e, hor badago fondo bat, ez? Eta e, fondo horretan adibidez ulertzen dira e, da, e bueno, e, eskubide sozialak edo e, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna, bueno, ba, adenda bat bezala, ez? Bueno, jarri bar da hau elkarrekin podemosek eskatzen duelako, bueno, ba, jarriko dugu zerbait, ez? Guretzat Eh, bueno, bizkarre zurra da estatutu berri baterako geure eskubideak e, bermatzea, geure eskubide sozialak bermatzea eta blindatzea, e, aurrera egitea gizon eta makumen arteko berdintasun erreal eta efektiboan, eta horretarako hainbat tresna jarraitu mai gainean testu askotan. Beraz, hitzaurre batean nun markatzen da zein izango dan geure estatutuaren forma zein izango diran bueno, e, deklarazio bat egiten dugu, ez da, e, bat idazterakoan, ezin daitezke de, gau haiek e, adenda bat bezala agertu. Guretzat, bueno, hori izan bezala bizkar zurra delako. Erabakitzeko eskubidearekin ikaratu zarete, Euskal Herria Bilduk dioen bezala? Ba, ah bueno, hori beraiek e, ez dango dute, bitu, bihar ikusiko da testua, bihar ikusiko da geure boto partikularra, guk argi eta garbi hitz egin dugu erabakitze eskubidari buruz hitz egin dugu zenorako tresnak erabili daiteke, nola tresna legalak izan ditzakegun erabakitze eskubida aurrera eramateko, plantatu dugu estatutua ez dala bakarrik au, eramateko tresna bakarra, hainbat e, e, modu daudela, eta Bueno, ba beste alderdiok Euskal Herria Bildu hor sartuta esan dute e, tres tresna ez dutela balio, bera ikusi dituzte hainbat aukera kanpoan eta bakarrik izan nahi dute estatutuan hau agertzea. Ke, ez dugu e, arazorik eh, hainbat gauza estatutuan agertzeko eta hori ez da atzera bota gaituena. Niri e, askoz komplikatuagoa ikusten zaita adibidez, esan duan bezala ez ulertzea Euskadi herrianitz bat dela eta identitate bakarra, identitate bakarra duela jartzea estatutu batean herri anitza, identitate asko, baina elkarrekin Podemos, bai, ala ez, erabakitze eskubidearen alde dago, eta ez naiz ari erabakitze eskubide orokor baten inguruaz, baizik eta autodeterminazioaz. Bueno, e, erabakitze eskubide eta autodeterminazioa, gure e, teorian garatuta, gauza, ez berdinak dira, naiz eta e, erabakitze lurraldetasunaren inguruan nahi baduzu esan, hau da, e, nola herrialde batek aukeratu dezakeen ze nolako harremanak izan nahi estatu batekin edo beste herrialde batekin, ba bai, noski balde, alde bagaude eta e, hainbat tresna jarri ditugu mai gainean, Guk esan genuen argi, argitasun lege bat ber dugu, argitasun itu bat itun bat ber dugu lehenik eta behin alderdion artean lortzeko estatuarekin, preestatuan tresna bat, tresna demokratiko bat izatea, hau aurrera eramateko. Guk horrekin ez daukagu e, arazorik ez, eta bueno, geure testu guztietan agertzen da horrela planteatuta. Uh -huh. Eneko hitz ez naola berri egunkariko kazetariak galdera prestatu du zuretzat, ia zer dioen? Kaixo, Lander, ondo. Euskola egitzarreko azkeneko autoezkundetan, Elkarrekin Podemosek zioen Euskadi nazioa dela, erabakitza eskubidea defenditu duzuen, eta printzipio beraiek e, ba, AJ, eta EH Bilduk ere defenditu zituzten eta iruren artean legibiltzarreko ba, ba, uneko iruta hama goztartzen duzue. Zuek dio zue, programan zenioten erabakitza eskubidearen bitartez ostatutako gehiengoak alor identitarioan zeharkakoa behar duela. Zure ustez, hiru indarrok osatutako gehiengoa ez alda zeharkakoa, Eta zergatik izkatzen duzu zeek ere gehien gorretan egon behar duela zuek indarra bertzale bat ez izan da. Bueno, ba, askotan azaldu dugu ere. E, le, berak esan egia da, eta, bueno, nik ere argitzeko, bueno, e, guk autogobernu ponentziara ira manditugun testu osoetan, berbera agertu egiten da. E, esan duan bezala, denbora asko, geratzen da estatutua bukatzeko. Bidean gauza asko gertatu daitezke, baina gure ustez hasira puntuan e, alderdi sozialista ere egon behar zen. Eta hori argi esan dugu. Saiakera egin genuen, beraiek estira, bera ez, dira mugitu, beraz, bueno, ba guk saiakera hori alde batera utzi egin dugu eta gure bidea jarraitu egin dugu, baina uste genuen hor e, alderdi sozialista gomartzela eta zergatik. Estatutu berri bat sortu nahi dugu. Eta normala da, guk gizartaren babesa e, izan behar duen estatutu bat sortu nahi badugu, logikoa da, irurogeita meretzian egon zen estatutuaren e, babes gehiago duen estatutu bat sortzeko erronka dugu eta hori lortu egin behar dugu. Beraz, e, alderdik itunduta estatutu osoa bakarrik, ja e, berriro garatzen gara, bueno, ba, iru alderdin arteko ituna, eta ez dago babes hori, ez dago gehienezko babes hori. Esan duan bezala, azira puntu bat da baina baita ere e, argi izan bar dugu zertarako nahi dugun estatutua eta zen olako e, me, me, metak ditugun estatutu honekin. Hau da, itzaurrean hitz egiten dugunaren inguruan bakarrik hitz eingo dugu e, erabakitze eskubidearen inguruan, lurraldetasunaren inguruan eta horretarako nahi dugu estatutu bat edo gure bizitza hobetzeko nahi dugu estatutu bat eskubideak bermatzeko, berdintasuna bermatzeko nahi dugu. Claro, E, zentratzen badugu ez da bai da oso alurraltasunaren inguruan, eta ezberdintasunak lurraltasunaren inguruan, asto egiten zaigu geure adibidez boto partikularra, kauza askotan nainarritzen dela. Eta prinsipio asko jaitzen dugu lamai gainean, nun ezberdintasunak badaude, e, beste alderdiokin. Beraz, e, ez da bakarrik aztertu behar ezberdintasuna alde batetik, baizik eta, bueno, aldean itzetik Aipatzen duzu bide luzea geratzen zaiola autogobernua berritzeko lantaldearen jardunari, baina zuk zetorkizun aurrikusten dio, zuk ontutan izan da, itzaurrerako ere ezaretela ados jarri zuen artean. Habitxu, nik uste dut, e, orain, zaki sortzi beratzi eta dira e, lantzeko. Nik uste dut, e, naiz eta itzaurrean, e, bueno, arazo batzuk izan ados jartzeko, edo baita orain aurre da, da torrez, lehenengo, e, bai, aurretituluan, bueno, garritulua eta izaurrea oso lotuta haude, beraz hor segurunik ere zaitasunak egon godira adosteko. Baina gero batos, kompetentzia tituluak, eskubide sozialaren tituluak, harremanen, eh, ez harremanen tituluak, eh, eh, berdintasunaren tituluak, bueno, eh, hainbat eh, titulu estatuak dituenak, eta nik uste dut hor ikusiko da nola hainbat akordi izan ditzak egun, nola, ia, euneko estatuaren euneloko laro gehiago adostu dezakegun, alderdi askoren artean, eta e, nola naiz eta hitzaurrean orain arazoak izan, gero eh orain ikusi diren baina akorde gehiago izango ditugula. Zebait ere argi izan berdu gauza bat, normalean lege bat idazten denean, legea idazten da eta legean oinarrituta hitzaurrea idaz egiten da. Geroin, bueno, aldrebes ez egiten ari gara eta ezberdintasun horiek hasieran agertu egin dira, ondo dago agertzea, ez dago gero baita ere beste talde batek e, idatziko du legea, hor helduko da akordi batzu, boto partikularrak eta bereik lanen landu egin barko dituzte, baina oraindik geratzen da bai egia da laro eta ziur nago hor akordi handiak lortu egin dela. Elkarrekin Podemosen lehentasunen taula, zetokitan dago autogobernua berritzeko taldearen jarduna? Beno, ba, e, guk lan handi aiten e, dugu autokornaren inguruan, eta ba, hartzen baditu gaiak, nik uste dut realistak errealistak ezan bargarela, eta aztertu nola, Euskal gizarteak dituen kezken artean, bueno, ba, autogobernuaren berritza ez dagoela oso goian, ez? Baina guk uste guk autogobernuaren berritza gure bizitza hobetzeko eta gure eskubiak bermatzeko eta blindatzeko oso garritzua dela. Beraz, ba, naiz eta e, gainetik jartzen dugun e, bueno, guk legoiltzarrean edo kalean egiten dugu lan, eskubide sozialak e, inguruan, pentsioen inguruan, ekonomia betzekoaren inguruan, berdintasunaren inguruan, guk lan hori jarraituko dugu, baina nik uste dut elkarrekin podemos definitzen duen e, bueno, e, karakteristika bat dela eskubide sozialen inguruko lan sakona eta zentrala egiten dugula, baina ez dugula arazorik ez autogobernu lantzeko edo lurraltasunaren inguruan hitz egiteko. Eta horrela jarraitu behar dugu, eta beraz guk e, bueno, ponentzian hartzen diren konpromisoak lan egiteko jarraitu dingo ditugu. Aztazken batzea, testuak sartzea, bikerak izateak horretar altzeko, beraz hori ba, martxan dagoen bitartean guretza lehentasun bat izango da. Ados jarri direnak, jeltzaleak eta sozialistak izan dira, oinarrizko dirusarrerak bermatzeko errentaren erreforma egiteko, zuentzat engainu bada, zergatik? Bueno, erreforma orain en gaur eguna, aga, e, aurkeztu duten erreformaren e, bueno, erreforma e, larria da. Hoki e, gusten dugu nola, lehenik eta bi. Dirua e, diru dirua errenta, diru bermatzeko errenta den geure babes sistemaren legerik edo tresnarik garrantzitsuena, nola guretzat ere E, egin nahi dugun bidean indartzeko tresna bat den eta zabaltzeko tresna bat den eta nola Alderdi popularak urteak eta urtea egondan eh bueno e, bueno oso oso larriak eta oso txarrak eta eh eizaten e, bueno diru gobernatzeko errentari buruz eta ikusten dugu orain nola bai eh euskaldun dieertsaleak bai bate hartola fabal berein kontsiariak e, bai lanbideko E, zuzendariak eta baita ere alderdi alderi sozialistak zufosatzen dala eskertiarrak direla nola aurkesta duten lege bat alderdi populararen diskurtso osoa erosten duena murrizten dituenak e, e dirusarrera bermatzeko renta jasotze, jasoko dituzten pertsonak, murrizten dituztenak e, etxe, bet, e, etxe berberan e, jaso, laguntza jaso ditzaketen pertsonen e, a, a almenak, hau da, e, guk individualizazioaren alde gaude, hau da, e, berdin du etxe batean bat bi edo hiru bizi bakoitzak bere eskubia du bere renta jasotzeko, eta ikusen dugu nola orain, ba hori, e, unitate familiarraren eredua erabiltzen den, bueno, ba etxe batean batek bakarrik izateko diru hori, eta gainera, depende ze bakarrik bi urterako. Hau da, murriztu egiten da, eh, ahalmena diru errenta jasetzeko, jende asko kanpoan geratu egiten da, diru sarrera ere jeitsi egiten da, e, gainera, e, eh, bueno, horrein dik juridiko kia ari gara, baina horre irregulartasun batzuk ere ikusten ditugu, ikusten da nola, eh, momentu honetan eh, kontrola asko handitu egiten da, ez? Hor eh, goia digitalaren metodoa erabiliz, beraik esan dute voluntarioa dela, baina praktikan derrigorrezkoa da, eta ikusten dago berregunola derrigorrez aplikatu egiten dela, esan dutenean ja, E, bueno, ba, agentziaren buruak hau ezin daitekela derrigortu eta ikusten dugu nola hori e, diskurtso oso hori hartzen e, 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 duten kontrolaren alde dirua diruzarrera gobernatzeko rentaren e, bueno, ba, e, txikitzearen alde eta bueno, guretzat hori babes sistema arriskoan jarri egiten du Ezin dugu albo batera utzi, Pablo Iglesiasek eta Irene Monterok txaleta erosi ostean, kontsulta bat abiatu da Podemosen, gaurtik igandera arte, alderdian izena emanda zaudetenok, erabaki behar duzue, biburuzagi horiek, euren karguan jarraitu behar duten, ala ez, zuk adierazi duzu, bai botua emango duzula, zergatik? Bueno, ba, nahi ustez, e, lehenik eta behin ikusten ari gara nola, alderdi, baten e, batzu buruei, oso e, bueno, akoso kanpaina oso handi bat jasetzen ari dira. Eta ikusten dugu nola e, beraien e, bizitza pribatua eta pribatua den erabaki bat bueno, guztion begietan jartzen den. Nik uste dute Euskadin eta baita estatuan ere denbora askotan e, bueno, politikarien bizitza pribatua egin eginda eta nire gustatuko liztadeke hori horrela jarraitzea. Baina gero ikusten dugu nola, e, bi pertsona hauek ikustean beraien bueno, arazo bat sortu dutela alderdian, eta ustezko arazo bat sortu dutela, bueno, basalte, bueno, guk arazo bat sortu dugu, gure kargoak egon daude, zuek erabaki jarritu behar dugun, ala ez, nire ustez hori gardintasun. Et, et, eta, e, bueno, hon bueno, bat eta horregatik baita ere, uste dut proiektualetzako garantzitzuak direlako, bueno, bai eskoa emango diot beraien jarraipen eri. Batzuk diote, kontsulta hori xantaia dela, Santaia. Nire, nire, ustez, botoa sekretoa da, edo zein ek poska ezak badago, eta e, bereien etxean, etxean bako izak poska ezak ordena gau joan, beraz. E, bueno, nik kontzintzea zebota poska ingo dut, e, askatasun osoz, eta E, bueno, horrelako kontsulta bat egitea, nik ez dut uste txantea denik. Uhum. Podemos eh, alderdi horizontala da, zirkuluetan antolatuta dago, baina ez dago liderrarekiko miresmen handia, Pablo Iglesiasek ez du hor dago bat bota konsulta ekin? Nori, botatzen dio hor dago bat, ze azkenean... Eh, dirudi norbaitekin borroka egin behar duela edo borrokan dagoela, baina norekin dago borrokan, gure borroka kanpoan dago, e, baita ere e, bueno, ba, e, momentu honetan beraien bizitza pribatua aireatu egin dutenekin edo e, akoso kanpaina bat egiten dutenekin beraiek uste dute e, momentu bat eltzen dela nun, bueno, beraien karguak e, berretxibar direla alderdian arazo bat sortu dutelako ez? beraz, E, horrelako mugimendu bat normala da, da utzirez geure alderdian eta horretara, horregatik ditu horrelako tresna batzuk, ez, kontsultak, revokatorioak e, eta horrelakoak. Egia da oraindik falta dela asko Podemosen eraikitzeko eta oraindik ere e, bueno, ba, e, hiperliderazgo hiper batekin jaio egin ginela eta egia da, bueno, horretan ere lan egin bar dugula, ba, bai, egia da. Baina ikuste dut e, ere e, bueno, hor ez dagoela hor dago sentsazio bat, ze azkenean hor dago bat botatzeko lehenik eta behin izan behar duzu bueno, ez dakit norbait kontra eta nik ez dut uste momentu honetan alderdi barruan norbait kontra duenik, ez? Elkarrekin Podemosek ez du baloratu nahi izan, txalet horren erosketa erabaki pertsonala dela dioelako, baina aldiz Andaluzian, Nafarroan edo Asturiasen kritikatu egin dute gogorki, Iglesia Semeta Monteroren erabakia. Ez alderdi disiplina gutxi duzuen edo alako erabakiek edo adirazpenek ez dute alderdia zatitzen? Bueno, e, bitxu, hemen gauza kuriso bat dago ez. E, dirudi alderdi disiplina ez izatea kakotzen artean. E, zerbait txarra dela, baina gero alderdi kritikatzen zaien e, gauza bat da aldre disiplina izatea ez eta ez ematea askatasuna beraien e, ordezkariei iritzia emateko. Nik uste dut hemen gertatzen dena da bakarrik gara ordezkari batzuek bere iritzia askatasunarekin e, ematen dutenak. Nik nahiago dut eta gustatuko litzaiak edanok hori e, egitea esan duan bezala ez iritzia, iritzia ez ematea bizitza pribatuaren inguruan. Bai Iglesias eta Irene Monteroaren bizitza pribatuaren inguruan eta bai edozte e, bizitza pribatuaren inguruan. Gure lana politikariak bezala, ez da bizitza pribatuari buruz hitz Gure lana politika egitea da eta politikari buruz hitz egitea da. Bakegintza, etaren amaieraren ostean, Mariano Rajoiri urratxa usartak eskatu dizkiozue, presoak gerturatzeko, euren baldintzak hobetzeko. Eskari hori Euskadi mailakoa da, edota Madrinen ere zerbait mugituko duzu, mugitzen ari zarete? Bueno, eh Madridien ja da e, bueno, izan izan dira bilerak eh ba, bai etxeratekin, bai beste e, kolektiboekin eta e, baita ere horrelako proposamenak kongresura eldutrienean guk eh babestu egin ditugu eta arrasori gabe gaineran ikusten dut e, zentsuzkoa dala eh horrelako euskara bat egitea bakegintzaren bidean eh dano dugu nola bueno, ba, e, urruntzea, presoen urruntzea ez duen zentzurik, ez duen zentzurik e, eta esitzen zenean eta eta akiltzen zuenean eta ez du zentzurik e, orain, e, beraz, e, balintzarik gabeko e, aurrera posu bat emateko e, e, eskatzen diogu, Mariano Rajoyri, baina gira da ere, momentu honetan ez dugula ikusten mugitzeko intentzio handirik. Eta azkena, ostiralean irurtzunen Eduardo Santos, Nafarroako alduguren idazkari nagusiarekin bildu zinen, zer nolakoa da Nafarroa eta Euskadiko Podemosen arteko elkarlana une hauetan? Ba, egia esan, harreman oso onak ditugu, konkretuki idazkari nagusiarekin harreman oso onak ditut eta ikusi da nola bueno gugia, e, proiektu bezala ni idazkari nagusia aukeratu nindutenean ja esanuen esan nuen bueno ba Nafarrarekin e, koordinazio gehiago lortu nahi genuela azken hilabetetan horretan e, lan egin dugu baita ere bueno eta lentizolosaren inguruan E, elkarronotutako agiri bat e, atera genuen, eta horrelako lanazakontzeko bon izan genuen ere bilera hau koordinazio permanente bat badaukagu ja, bueno, e, arteko koordinazio talde permanente bat, eta horretan e, ari gara, e, egia da ere, bueno, ba, Nafarroan e, bueno, esti, ez, dute pasatu bere momentu goberena, baina hala ere, e, bueno, bere intaldearekin kontaktuan gaude ia egunero, eta koordinazio hori aurrera mateko prestu. Ander Martinez, elkarrekin Podemosen idazkari nagusia, e, bere ala joko dugu maira, izan ere solaskideak pres daude hausnarketarako eta solasaldirako, baina